Bueno, Joanes, aurten bi saio jokatu dituzu txapelketan eta finalera serkatu zera. Zer moduz sentitu zara orain arte? Zusteko egia egan, lehen saioa pentsatzen nien azkena izanen zela. Azkenin aintzina junda eta guano jaiki behar. Kuntent alde batetik egia egan. Geho jarro ebai nahiz eta erraiten nien bezala orkezpena nahdi beltz bezala ikusten didan enebuia jarro sibotarra entzundadin finala batetan. Eta enebuia huaikoz tranquil lasai ikusten dit. Geho badakit egin hortan presio haboikenen duela, baina nik ez dut beste zunbaitek ukeiten ahaldien presio hoi txapela engana juiti, anien izorta juita, nik guai hartino bezala eman nahi dut enia eta alde hortaik ez dut presio sobe hori. Beraz, zer helburu daukazu finalerako? Helbuia, ahal badut egiten guai hartino bezala barnekua sentitzen dudan bezala kantatu, zigarri untxa, eta geho gaizkiago egiten badit, gaizkiago bena ez dit uste demagogiko den erraitia denek nahi dugula finala hun bat izan dadin, eta nik oroz gainetik ez nuke nahi beste bat jabati ofizio batetan edo hola nahi nuke laguntza bat izan bestentako, eta hola. Bueno, Xuberoan urte batzuk baziren, bertsoari gutxi agertzen zirela, eta orain bai Xan, bai zu, ari zarete bidea egiten, ez dakit nolako lana ari zaraten egiten eta nolakoa da egoera? Gero Xan eskertu behar dutzen eta haik zian bidea zabaltu dila bi urte, lehen parte hartzailea izan behitzen, eta gu hain ondorio zebai motivatu eginen. Bidea luze izanen da, hor ez du balio gezurrik erraitia, bena emeki juiten agia, bena segurki, gu belhainaldian bagia laupa bos, bertso eskolan, geho gibeletik belhainaldi zunbait jauztez badia guano gaztiak, eskolaktekoan agertu diena finaletan eta beste, eta pentsatzen dit bertsolaritzak gehua ikenen dintzi behuan, bena hoi bai bidea emeki egitez.